Ondarroa Bizkaiko kostaldeko herri txiki bat da. 8.000 biztanle ditu, baina jakingo dute galdera garrantzitsu bati erantzuten? Gaur, Ondarroa Beaitxeiko ikasleak jendeari galdetzeko bildu dira. Oso ondo talde, orain badakigu bakoitzak toki ezberdin bat daukala gustuko. Portua, pasealekua, baseliza, zer erakusten digu honek? Ondarru leko askotatik ederra dela. Eta toki bako txap historixo bat daute. Hori da, eta zuok, ikusleok, zein da zuen tokirik gogokoena? Goazen frogatzera! Ondarruko emakume garrantzitsuen aruz bizitatea. Bakizue zeinan. Leokali ez natu! June matxi, ze bizu? Galdera bat etxean ato! Ia, June, bota! Ondarru ez bazinan biziko zeleko botako zenun faltan. Niri Ondarru guzti gustaten gazta, oso elegantide. Baina gexen gustaten gaztana kortxela da. Ze kortxelin gustaotena beti. Leokadik argi aukeran leku guztupena kortxela dela. Benga, guazen ikusta zat naben herritxarra. Ondarrutik jungo bazinen besteleko batera, zeleko botako zen du faltan. Bueno, nitzako oso importante ide, Ondarruko klasea. Ondarruko klasea, takaren zaiztasun eta emotu eskan la sensación de paz hori etxetana, nitzako oso importante ide. Vale. Ikusi zu Ondarrun zemaleko polis dago izan, eta bakotxa historixu auken. Ondarru ez da mapa bateko puntutxo bat bakarrik. Ondarroa gara gu. Eta gu gara bere kaleak. Bere itsasoa, baselizak, Portua. Eta batez be, genti. Eskerrik asko Ondarru.